Zuen kaferik hartzen duzuen normalean? Bai. Egunero, behar duzue? Osa, kafe asko hartzen duzue, grabatzen duzuenean, bai? Buf, grabaketetan justo gainea pila bat. Bai, Karo, ordu asko izaten dira, aguantatu behar. Eta ez dut orduri jartzen, no, ez dakit. Kafeak ala grabaketak. Bueno, dena. Biak. Horregatik, ez? Kafe hartun da, eta emon bez. Batzutan esaten, nik aritzekin komentatzen askotan, beste aktore batekin. Ez nean nahi duzu, igual. Bai, bota. Esaten genuen, kafe hartuko ez zitera egiten eta gero hola. Esaten. Eskoak inta, zua geldita barkatzen zinde. Bueno, nahi baduzu egota eta... Bueno, hitz egin dugu Joan Sanurtzian izan zala lehengo aldiz. Bueno, nik uste dut biok lehengo aldiz dela telebistarako aktore lanak egiten duzuena. Ni badakit nahi azu oholtza gainean ibili zarela antzerki munduan, baina zua zuretzako aktore lanetan lehenengo aldia izan zen irabazi arte. Nola izan zen hori? Nola bapatean casting, nola izan zen guztia? Ja, pixka bitxia ez. Bai, ez berezia badakit izan zela. Bai, bueno, ni beti 5 urtetatik da eramat nik dantzan, eta beti egon naiz Nun egiten duzu dantzan? Bueno, orain kukai dantzan. Hori da, orain kukai dantzan. Konpainian nabil. Baina beti da nik bilin naiz dantzan, eta orduan estenatokian oso gustora egon naiz beti. Eta bestea gustatzen zait, gitarra jotzea. Denetik egiten duzu. Bueno, baina. Musika, dantza, abestu. Baina, gustatzen zait mundu hori. Eta aurkezten nintzen guazenera, horrek bai lotze zitulan ere arlo guztiak. Eta antzerkia egin izan dut, batxillerran egin nuen, baina, bueno, izan nire zakit. Bueno, egite gustora ondo pasatzez, baina lotxatia naiz ere, eta esaten, bueno, kostatzen zait pixka bat. Eta aurkeztu nintzen horrea, 2 urtez, lehenengoan ez ninduten hartu, bigarrenan finalera iritsi nintzen, bai. Eta hor bertan, zuzendaria berdina zala, Jabik, esan zian, futbolan jokatze zu? Ni? Keba? Claro. Eta ni, ezakit asko muitu nahi zen, hankak, enun ulertzen zergatik esate zen. Zergaitik esan dit futbola, Eta ni, ama, esan dit, urte betera, kastina irabazi arte, telesai berria, futbol, eta ni, igual hori da. Eta ditu ziaten, eta esan ziaten, bueno, ebaezu probatu, eta aurkeztu nintzen, enion inori xantz, esan futbolan nik zingoet. Eta, igual etxean, praktikatu. Bai, anaiekin. Bai? Bai, hombre. Karo, nik ez dit futbola egiten. Bada espadan kastinerako lantoka bat. Bai, eske bidali behar zan bideo bat. Ai, ama. Tokeak ematen bidali behar zan. Aurkezten eta tokeak ematen, eta esan, klaro, bai. Ingo dugu, eta anaiekin ibili nintzen, bialdu nun, eta ja presente, bueno, aurrez aurre egin behar zanean, esan nion, ama, pasan ez fasiz, eta finala daukat, kastina, eta ez izan ez dut. Amak ez egin ez? Ez nion esan. Ze hona? Ez, benun espero hartuko nindutenik, orduan, eta ja, hementxe gaude. Zezaten dut amak, Parreitxo baino, bai, hementxe gaude. Bueno, eta zure kasuan, naia, zu antzerkitik zatoz? Bai. Konta probatzen lan hasi zinen mundu hortan? Ni hasi nintzen supergoiz, 12 urtekin edola antzerkia egiten, txikitatik, eta nik txikitatik banekin hau ikasi nahi nula. Argiago neukan, 12 urtekin horregun baino. Jardun sartu nintzen karrerara. Zantzu txikitatik, Bai. Inun batxiller eszenikoa baitare, eta gero dantzertin ikasi nun arte dramatikoa. Karrera guztia, 4 urte. Zatiena? Eta da, no? Eta oain dela 2 urte inun kastin bat, baina gertu zitzaidalako baitare, nik guazeneko hainun, uste mundu guztia pasadela guazeneko kastinetik, baina ninduten hartu zen nun 18 urteekin, osa gauza bat oso. Eta, ematen dut oain superhelduan aizela baina. Ja, bueno, 18. Baina, ez neukan zientzia bat. Eta gero hau, eta listo. Gogoratzen duzu zuen lehenengo estena irabazi arten? Zein izan zen, ero lehenengo hitzak, gogoratzen dituzue? Beti gustatzen zait, tontekeria galdetzea baina. Normalean, dia... Nik gogoratzen dut, aurtengo lehenengo sekuentzia, zin bar nun, lehenengo sekuentzia negar, komuna loka, eta bigarrena muxukatu. Lehenengo hola jartziz dute danak. Iritsi lehenengo eguna eta ala. Eta hemen, hartzeko negar pilo bat, eta hori muxukatu. Hoi da. Eta gaina muxukatu pertsonai berri batekin, osea. Eta aktore berri batekin. Ez ginen ezagutzen, eta ala, horra lageletan, osea. Eta ni como, bueno, bitu lehenengo eguna. Osea, pentsa, zerbait atera dute, aktore berri batekin musuak. Atera dago. Argazki batzuk ditugu. Zua daukagu argazki zoragarri batzuk, dala, uste dut, berriako aldizkari, bateko ze aldizkari ez dut gogoratzen zen, portadan agertzen zarena. Hori da, Udagiroko. Ze polita argazki hori eta ze berezi hori zuzara,
hainka daukazu hemen goian. Nik hori goizero egiten dut. Bueno, ez zoragarri, konta purtxo bat, zegaiti da zuretzako berezia? Bueno, argazki hortan ditut 15 urte. Eta nioen gizan naiz txikitatik oso lotxatia. Gustatu zai beti hori zenetena, bestea antzatzea eta hola, baino askatu ide nintzen etxean. Eta etxean beti mozorratu, eta antzerkiak iten anai arrebekin, denetari baino kalean oso itxia eta oso lotxatia. Eta beti honez dantzataldean, baino beti azkeneko filan jartzen mani duten, hobe. Hobeto, Bai. Eta hori, 15 urte nituen, eskola dantzataldearekin da hori. Eta esan zidaten, bueno, aurten Konstituzio plazan iten urteroko emanaldian agurra suak bakarri antzatuko. Eta ni hola. Horrez dago ez, lehengo esatzea... Bakarrik, eta kostatu zitean de xente, etxan egon nintzen amarekin, ez etingo, kiston lotxa amatezian Konstituzio plaza guztia beteta, eta netzako kiston presioa zen. Eta oso perfekzionista naiz, orduan kostatu zitzaidan, baina azken esan un baietz, eta nik uste beti aipatzen dugula, hori izan zela puntua, hortik aurrera ja lotxa askatu nun, eta estenatokiari gustu hartu nion, eta orain ja oso ondo pasatzen estenatokian. Ba, esan duzuna, argazki horrek irudikatzen da bena, ez? Bai, asko. Lehen eta orain, ez ziurtasun hori. Naia, eta zu bekarri duzu bai argazki oso polit bat. Ikusten zara zu, lepoz, eolako antzoki batian, ze antzoki da? Ai ama, da Campos Elíseos, Bilboko antzoki bat, bai. Eta hori izan zen, antzestu nun lehenengo aldia antzoki handi baten, ez? Zein dut, igual inditut gauza txikiak, beste antzoki batzutan edo Donostiko farandulen eta horrela, baina antzoki hola handi baten, eta gainean honez ikusten gauza pila bat, ez? Ikusle bestela. Eta orduan jutea hor, lan talde batekin gaina oso polita zan, zezan ere obra bat soziala, migrantes deitzen da, eta inun kolaborazio bat beraiekin, eta argazki izan erezako como ala. Igual amets bat, ez da? Azkenean olako antzoki handi batean, aktore batentzako, ez? Publiko aurrean egitea, ez? Izan behar da, benetan zerraragarria. Bai, zegorputza jartzen duzu beste toki baten, ez? Victoria Eugeniarera aurkeztu dugu irabazi arte, eta nik horri nitun praktikak, karrerarekin tadana, eta da, como batean zaude zu hor lanean, aktoren modun, eta pixka bat apetxa bada. Oso polita kontatu idazuna, neskak denbora ja juntzaigu kaferik ez dugu. Bai, agustore egon gara, ez? Oso. Ba, eskerrik asko, placer bat. Joango gara, baina lehenen gana. Bai.